Markel! César, ¿te río movilak? Es que ya hirugarren aldiz arabekan zutena. Erremu mobilak. Konfiskauta. Baina ez begiratu zebe, Venga, va, zirakas garen asatu biratuko zebe, lasai. Baina ez begiratu. Ez, lasai. Ostera ikusko zu. Bai. Konfiatzen dut, Oso ondo. Jon, zetan zabi? Pues, heldu jatzu WhatsApp bat, eta sakonolan bihotz bat, eta... Baina da, nire mobila hau. Izan dut dut begiratzeko. Ja, eta nik sartu zeritzeko mobilak klasean. Ja, baina zuzare irakaslea eta zonestezu konfiatzeko zugan bai, baina horan ezin do konfia. Normala pentsetan batzu. Agur. Zelatan hemen di, gazteok? Bultat ematen. Ikusi, gabiltze konfiantzazko pozioa. Ez da bisa izango ba. Bai, hori da justo behar gaudena. Biozu erati apur bat. Bai. Eta gero mungo dutzegu balmeneko jende da nahi. Arraro sentitzen naiz. Nire bai. Honen ingo dizu horrek. Espero dut ba. Hona eraman irakasleari. Egia da, Jonek ere behar du. Haupa, Jon. Haupa. Eran posira, ikusiko zuzela nogetatzen diren zara. Hau. Bai. Sondo. Ze Markel, ze zabitu dio mobilakin? Ni ez. Ez que ba ikusi, zaitxut. Horan ezin ja, elkarrez. Konfiskauta. Bueno, Ez da biratuko, bektetan dut. Bai. Horrekoan ikustesunakin. Ez lasai, ez da biratuko. Gainera, posinioa emun dut eta espero... Efektu etxia. Vale. Vibra baina. Markel, mobila, vibra bainotzu. Vale. Esan begiratuko, ez? Ez da biratu. Haman mensajea gero editan erakendu dugula. Vale. Nahi uste dut, Bai. Ja, konfietan dut. Kendu oso wifi-xa ez? Bai, kendu dut. Vale, oso.